Ateratxe egin, postari divertigarri bat pasatzeko prest bazaudete, leku honenean zaudete. Zelan zauz gaur? Oso ondo, eta esan barruen, preste ez bazaudete ere lasai, hasi ikusten saioa, eta zuek ere jarriko zarete modu horretan. Seguro, bai, seguro. Kutxakorra da, zentzurik honen, eh? Ibon Peñat, ze moduz? Ondo. Ondo. Bueno, astigarra gati datoz, gure anaiak zazpigarren saioa, eta 8,211 € zuen markagailuan, jolaserako gogoz, edo jokorako gogoz, Ibon? Bai, beti etortzea jolasteko gogoakin, así que... Joko apur bat, bebai, ez da? Baina, ia finalera iritsita... Bai, bai, a ber, hauek zaila jartzik gute. Zer egiten dugun, ondo, zaila jarri, baina ja lagun eginda... Bai, bai. Irabazi dugu, 50-50. Bai, nabiek. Hori, hori, hori. Zer diot elkarri, oso ondo. Ongi etorri, ongi. Baina, elboan dituzte Mirian eta Ider, finalera eltzeko lan horiek, eska bat zailtzen, bi zai orain arte, bietan finalera iritsi, 613 € badituzte pilatuta, eta gaur ere beste hainbeste egiteko gogoz, edo? Bai, bai, bai. Arizkunen ze berri, ze esaten dizuete, herritarrek? Momentuen ez haunitz. Ez, momentuz ez. Diskretoa dira Arizkunen. Bueno. Ez haunitz, eh? Ez, zuekin bai, salbuz ben bat egin dute, aprobetxatu hori, eta zorte hon. Gaur, neskak, animo. Buena hemen sortutako maitasunak apurtzera datoz, Beñat eta Mikel. Alba da bai, ez da? Bai, bai. Geratzeko intentzioz. Ah, bai, bai, eta eurak etxera bidaltzeko intentzioz. Horain dik lagun egin barik, gero hemen ja tarte hartzen da nien laguntxo egiten aralako da. Hori, bai. Ota, Beñat, nondik zatoz? Ni aretsabaletatik nator. Mikel, zu nondik? Gasteiz. Gasteizen, eta, bueno, ikaskide izan dakoak. Bai, hori da. Ze ikasi zenuten, batera? Ikusentzunezko gradu bat, egin genuen, eta orain gaude bakoitza berea ikasten, baina, bueno, ondo. Eta, bueno, klasiek batu dutena, ba, ez zin da gero, banatu, tarteka, hau, bizi zauzorako izaten dalako. Ez polita, azkazalak ere batuta dituzelako. Bai, bai. Ah, ondo. Zona, eh? Ondo. Esatena ninduan, patinajea egiten duzula, Beñat. Bai, bueno, nire kabuz, oza, ez dute profesionalki ez eserriten, baina asko gustatzen jate, ba, eguraldion egiten da honien eta patinak hartu, txakurrakin eta... Eta patinotzera. Oso apala gainera esan du profesionalki. Hora pasa modura. Aretxabaletako luduetekan egoten zara bebai lan. Bebai. Ze ondo. Hori da. Mikel Bilbon zu, zinema ikasten. Bai. Lortutako dirua zetarako? Alokairua pagatzeko. Alokairua pagatzeko. Ez da pelikula makala. Bai, benetan. Bilbon bizitzen egon garanak alokairua balakigu zer dan hori. Ongietorri, zorte hori bikote. Eta gu... Bai, patina jantzi. Eta guazen, aztera guaz. Bai, horregia da, badagoela, komiko eta bertxolarien artean... Horrelako aurrez aurreko bat. Bueno, bertxolariak daude oso lasai, ze nagusitasunera bateko daukate, baina komikoak atzetik ari gara pixka bat bultzak argi bile, baina zalea bai. Bai, intelektualidadearen... Koska horretan, nola bai. Mendi horretan, eurek txapeldun, eh? Momentuz. Ibon Peñat, bazarete, bertxosaliak eta? Zerze, ni parrandetan launekin tarteka puntuk ebiltzen gara. Baina traketxe, eh? Zer bat bertxolari hausart, parrandetan, eh? Parrandetan, baina. Beste batzuk hori, bez? Hori da. Bueno, bertxosaliok garanok, 2008 urte derra izango da bezak beste urtea meiaren abenduaren amaizortzian, bueno, bertxolari txapelketa nagusia izango dugu, Nafarroaren izango da urten. Finala, segulakoa. Eta, bueno, basi da, finalerako motorrak berotzen, nordu epareak osatzera. Baina, atartu leku emezedez, hemen txagertuko direlako, bueno, ba, leian dauden eta txapelketa nagusian dauden bertxularien izenak eta zuek nongoak diren. Lotu beharko duzue. Badatoz, denpora. Agin laburu, Astigarraga. Osondo. Unai Mendizabal. Oiartzun. Bez? Nerea Lustondo. Legazpi. Osondo. Alaia Martin. Oiartzun. Osondo. Oiana Bartra. Bilbo. Peru Abrategi. Aramaio. Eta Unai Mendizabal. Osondo. Izurkil. Osondo! Garri, eh? Garri, batez ere, errikide batekin azizaretelako, aginekin, Astigarragako abera. Ezaguna duzu, eh? Bueno, bai, beak ez dugu ezagutuko igual baino. Bai, bai, esango du dume, miluzekoak! Ezagunak zarete, ja, hori ere barneratu beharra dago. Agin laburu Astigarragakoa esan berzela, Alaia Martin Oiartzundik, Nerea Lustondo Legazpin Oiana Bartra Bilbo, Peru Abarrategi Aramaio Arra eta Unai Mendizabal Zizurkilgoa. Sei asmatuta, 60 puntu! Lustondo! Bona esango dugu,
Araia Martinen neba, Jon Martin, Miluzeko lantaldeko kide izan. Da, eta duela gutxi eroglifiko bateko protagonista ere, bai? Bai, Miluze sale zutxue dalako. Bueno, aurreratuko dugu final aurrekoetan Euskal Telebistan, bueno, bai, jarraipen egiteko aukera izango dela, eta Jon Martin eta biok egon gogara dela, no. Eta Jon oso postik nagoela. Bos, ondo. Dana esan daia. Bai. Ondo, bai, jarraituko dugu bertxolariekin. Zeinek hartuko du lekua? Nik. Hartu lekuen, Eider Mesedez. Eta hortxe jarraituko dugu, bueno, final aurreko hoietara iritsi aurretik, basi direlako, hasierako saio hoiek eta beste bertxolari batzuk, eta nongoak diren lotu beharra, guazen denpara. Julio Soto. Etxarri Aranaz. Ez. Patxi Iriart. Hiriburu. Osondo. Julio Soto. Iruña. Eneko Lazkoz. Etxarri Aranaz. Osondo. Oiana Iguaran. Lasarte Oria. Ane Labaka. Lasarte Oria. Osondo Mirian. Nerea Ibarzabal. Markina Xemein. Eta Oiana Iguaran. Amasa Bilagoa. Bueltan, lanak primeran osatzen ari gara, eh? Ema talentu taulan eta taulaz bestalde ere, bai, noski, panela era bat zuzen osatuta Eneko Lazkoz Etxarritik, Ane Labaka Lasarte Arra, Julio Soto Iruñean, Nerea Ibarzabal Markinarra, Oiana Iguaran, Amasa Bilabonatik, eta Patxi Iriart Hiriburutik, eta zuek, 60 puntu! Osondo! Ba, hemen txegauz, getxo, Arrasate, Gasteizen izan dako saioak ba, hartzen kontuan, gure bikoteak egiteko. Gonzarete jarraitzen, basari esaliek bainat? Ez asko, oza, saliak, ba, ikusten badut, ba, gustora ikusten dut, baina ez dut jarraitzen egunerakotasunien. Aktoreak izan da, imaginatu bertso zaleak zaretela, interpretatu hori. Bueno, ez dakit horrek asko lagunduko dauen, ontaz, baina. Jarraituko dugulako, pareak osatzen, norduen, Mikel, hartuko emezedez. Bortxe, jarraituko dugu, bertxolariak agertuko dira, eta nungoak diren. Lotu beharko dugu. Zorten mutilek, denpara. Vale. Xabat gaiete behitia. Asteazu. Ez. Ez. Manex Agirre. Aramaio. Osondo. Aritz Mujika. Ataun. Ez. Xabat gaiete behitia. Ataun. Ez. Kontu ziruak atx. Amaia Iturriotz. Urretxu. Osondo. Ta... Miren Artetxe. Bota. Lekeitio. Endaia, guazten, Miren hartu leku emezedez, Mikel. Lau utxe egin ditugu. Azkenak atxori ere sartu denez, punturik bat erez. Batzuk asmatu dituzue, Manex Agirre, Aramaio Arra eta Amaia Iturrioz Urretxu Arra ondoko gatuta, baina falta ditu zigun, gainontzekoak Aritz Mujik Asteasun, Iban Urdangarin Ataunen, Miren Artetxe Endaian, eta Xabat Gallete Beitia. Leke Itxarra. Ikion. Oh, punturik ez. Oh. Asi baino ezkaregi, eta Leiak Aurrera jarraitzen du. Eta aktoreentzako, proba interesgarria dator orain. Isil-isilik ari beharko duzulako, baina gorputza digirazenak eta zeresan handia emango duelako hemen. Isil-isilik, bainat, hartuko duzulekoa, ja ohitura dutelako hauek, anaiek, lanak ondo banatuta dituzte. Ibon, bestaldean erne, ea ba, lau kontzeptu, eta denbora. Txirrinda, patinetea. Osondo. Kakain. Bero. Komuna. Bai. Mendia. Osondo. Kaktusa. Osondo. Hain. Lasa imargotu bainat. Osondo. Arraina. Nemo. Zer da hori? Arraina ez? Atuna. Bero, zer da hori? Langosta. Bero. Otra arraina. Gamba. Bai. Gamba! Osondo! Eta polita ikustea, bainat ez pozik eseri den komunean. Bazegoen koderen bat hor, edo... Ez, data, data. Gamba, supergamba, zale nahi, ni. Zuen etxien, zakua eskuratuta, zerekin ospatu zen duten? Bidaitxoren bat ingo dugu.
Da ganbarik ez? Bazkaia oindik ez. Ah, ora oindik ez. Ez gorde deu, baina oindik ez. Ah, ondo, gordeten da giltzen men. Ia gaur zer gertatzen dan, momentuz, Laura Kasmatu da, 80 puntu zuen markagailura. Miren eta Iberren, Mirian eta Iberren txanda orain markatu, maitxora joango da noski... Eider, zuek ere ia. Errutina batzuk hartu daituzuelako. Oso ondo, amarraztu, imintzioak egin, kontzeptu guztiak asmatu arte, hori helburua. Ea ban, denbora! Igeri egin, piztina, itxasoa. Bero. Ondartza. Oso ondo? Ikain. Zomorro bat. Egaztia, txikia, txoria, ontza, kukua. Oioa, oiarra. Venga, bero. Xitua. Bai, oso ondo. Eskua, besoa, ezurra, ondo. Zaina. Bai. Bikain. Pipa. Kea. Hortzetako pasta, hortzetako eskuia, hortza. Oso ondo. Oso ondo. Pena, Eider ikusi genezakelako minutu luzez txitoarena egiten. Segi genezake horrela gustora, eh? Bikain ezkak, ba beste lau, beste laro gehi puntu. Eian, Mikel. Puntuak behar ditugu, eh? Iritsi da, eh? Zuen garaia iritsi da. Bai. Interpretazio lanetan hor jarriko dugu? Ni. Peñat, eba hartu lekua. Apai. Eta nabari da bila, eh? Orain arte ikasitako hori guztia, artistak ditugu hauek. Ea, kontzeptu guztiak osatzen ditugu. Demora! Arrazten hasita. Baiara, baso bat, arraina pezera. Arrainontzia. Bai. Kain. Bilista. Txita. Ez da, txori bat. Vale, bustan, oso ondo. Indio jarra. Oso ondo. Zora garri. Venga, imintzioka. Euritakoa, aterkia, aizea. Venga, bero. Aizea, ekaitza. Ez. Olatua. Ez. Windsurfa. Ez. Oh, ez dakit. Zer dari? Ez dakit. Hortxe dau, eh? Zirkoa. Oso ondo. Agarri. Venga, ia zer dan hori. Gala guarrena, eh? Ara ateratzen dena. Bale, bikain. Joe, bai, bai, bai. Hor daukazu? Ez zait irtetzen. Saiatu? Bai, zik, bakit, bakit zer den. Bota, bota. Jo, kometa, kometa. Bai, bai, bai. Eta irudipena dugu gara ilazki, saioari beste plus bat emate aldera, propio egin duela Mikelek, interpretatu duela, etzekiela kometa zertzen, azken segundetan sartuta emozio egizatzen. Zepoz, zeinatek, ze salto, Mikelek, zepoz, gure publikuek, ze izango dau beste saku bat banatzen badun. Momentuz, lau izilik, laro gai puntu, asoto! Guazan izankutura puntuak pilatzen jarraitu behar dugulako. Imon Beñat, nor joango da maira? Ni. Beñat ekartuko dublekoa, eta esan dakoa hortxe ditugu. Itzak, eskutuan gordeta Beñatik ikusiko ditu, eta Ibonek asmatu beharko. Denpora. Urrengoa. Metroa. Trena. Mila. Parada. Metro. Kilometroa. Osondo. Ama. Medikua. Osando? Paso. Lotzeko. Lokarria. Gerria. Gerrikoa. Osando? Euroa. Pezeta. Txikiagoa. Zentimoa. Bikain. Eun. Berreun. Hanka. Eunzangoa. Osando? Urrengoa. Baloia. Pelota. Irola? Ai, hartu leku, eh? Eta
ze polita ya. Datu asko bueltan ere badoz delako. Bagenekien zuen ama medikoa zela. Behin ospitalea ere ala asmatu zen utelako. Ta, bueno, ya zuen bizitzaren parte sentitzen. Beste galdera bat dauka eta burentzat. Saski baloia egiten duzu? Ez. Ah. Eske, leno ipatu dugu. Ah, bale. Bai, beti da kasualidade honena, beti, lehen, zerbait. Zazpi ikusi duenen bainetek egin duela korrela. Ba, zegoen, eun zango aipatu duzue eta puntuak ere alaxe. Eun puntu zuentza! Miriam Eider guazen hitz eskutuaren bila nordue. Eider. Azuleko, Eider mesedez. Bortxe, behar ditugu puntuak bildu, triboren berben aurretik markagailua beteta izateko, eta badatoz, denpora. Metala. Kobrea. Zilarra? Urrea? Aldatu. Uretan? Arraina? Oksigenoa? Paso. Aldatu. Zuk? Langilea? Astebururo? Besta? Lo? Oea. Tokia? Logela. Ordaindu? Hotela. Osondo. Hizkuntza? Euskara. Zubirik? Alemaniera. Bertzea? Ingelesa. Osondo. Oso ire! Lastima, Mirianek saiakera bat egin duela gor zu eta langilea. Baina azte burutan ez zanta. Lanak oso zein osatuta, dena den, irurekin iruro, epuntu! Beste horrenbeste, bainet eta Mikel, nordu maira. Ai, ni. Mikel, hartzuleko emesedez. Itz eskutuak hor, banaka, asmatu behar, eta bion arteko konexioa bainat erakutsi beharko duzu, eh? Bai. Abaritu. Ensaietuzu, zio zelan? Bueno, badauku ja konexioa ikasten ibilitzako denboratik. Ederto, bai, ikusiko dugu. Badatoz, berbak, denpora. Mosteko. Labana. Atzak. Artaziak. Sinonimoa. Guraizeak. Osondo. Limoia. Laranja. Beste bat. Mandarina. Beste. Lima. Osondo. Paso. Do. Re. Zer. Nota. Osondo. Ikain. Musika. Abestia. Saxofoia. Instrumentua. Mota. Jazz. Ikain. Itxasoa. Olatuak. Handia. Tsunamia. Ai, ozeanoa! Atu leku egiten atzerez. Oso ondo! Zora garri, eh? Zanabaritu hemen artistak ere badirela. Jazza eta aipatu dutelako. Jazz taleak, bai? Bai. Guztara entzuten dut. Hemen improvisatu ere egin behar da. Jazzean bezala xe. Eta ondo moldatu zaretenez. Lau asmatuta. Lauro gehi puntu! Markagailuak momentuz, Astigarragan 240 puntu ditugu, Arizkunen 200 puntu eta Aretxabaleta Gasteizen 160 puntu. Eta puntuak banatuta, hitz egin ezagun orain, sexua. Benetan? Hainbesteko tensioa eragiten du sexua hitz egiteak. Sexua baino, Ilaski, hitz egingo dugu, sexua praktikatu artean edo gure sexukidei edo deitzeko moduez, modu goxo, hitz berezi, erotikoak badaudelako, potxoki, kurrintxo. Besteren bat, guretun zaizu, eh? Bueno, potxoki eta kurrintxo neronek ez ditut erabiltzen. Zuk badaukazu bat ematorrela gogoan. Bai. Esan nahi duzu? Ez. Bale, bueno. Hori da nola baita erronka, miluzetik. Potxokina. Baina du, potxoki, guazen kurrintxo. Ez, baina badude horrelako gizbatzuk. Lastantxuzgain. Lastantxuzgain. Bueno, ba horrelako hitzak bildu nahi ditugu, hori xe da miluzetik eluzatzen dizuegun erronka, beraz, sare sozialen bitartez tribuarekin bat eginda, helarazi horrelakoak esaterako, bainat, badatorkizu baten bat, gogora, erabilizan duzuenen bat. Esperientzia gutxi. Esperientzia gutxi, ze jatorra, ondo prestatu. Zerantzunona. Bueno, ba, potxoki eta kurrintxorekin geratu gara, orduan. Bat ematek pentsatzen dabil, kurrintxo esan?
eta momentu zerregin. Horretan, eta zer egin. Eta zer egin. Bueno, laguna tanjarri. Kepa Iribar, gure laguna da, gure lankidea da, Euskadi Irratian, eta bestak beste 72 ordu izeneko eleberri hau idatzi du. Bueno, novela beltza, bertan, bestak beste, badakizue Elkanok munduari bire eman zionetik 500 urte bete direla, eta 100 urte bete dira Getarian lehorre datzea egiten denetik. Irailaren 6an izan da data zehatza, eta egun horretan kokatu du berak novela 72 ordutan. Misterio eta krimenak eta... Bai, hilketa bat, saiestu beharko dute, eta bar, eta bar. Bueno, ba, librutik, atara ditugu, gure paneleko berbak. Ibon, zurekin hasiko naiz, sorteon guazten denpara. Itxasontzi baten tripulazioa. Eskifaia. Moluka uarteetan jatorria duen espeziea. Masta. Itxasontzi baten tripulazioa. Eskifaia. Moluka uarteetan jatorria duen espeziea. Ludia. Miriam. Itxasontzi baten tripulazioa. Eskifaia. Moluka uarteetan jatorria duen espeziea. Apasta. Itxasontzi baten tripulazioa. Eskifaia. Moluka uarteetan jatorria duen espeziea. Toleta. Inat. Itxasontzi baten tripulazioa. Eskifaia. Moluka uarteetan jatorria duen espeziea. Moia. Itxasontzi baten tripulazioa. Eskifaia. Moluka uarteetan jatorria duen espeziea. Iltzea. Ai. Iltzea zen. Iltzea sartu ezin aritu gara, etengabe, baina azkenean oso puntu interesgarriak, eh? Etorri da, Beinat eta Mikelen markagailura 10 denera, 10 puntu. Bat asmatuta, hori da. Espezia zuten bali hori, eh? Elzanik eta karri zutena. Bale, liburuarekin jarraituko dugu, oso guztu irakurri digun liburua, 72 ordu horrek utzi digun berbekin, bigarren panela, denfora. Erreboiloa Getarian. Txopa. Erreboiloa Getarian. Eskudela. Beinat. Erreboiloa Getarian. Estropua. Erreboiloa Getarian. Erromona. Eskubanda, baranda. Eskudela. Bero kiskalgarria. Ostantza. Ibon. Erreboiloa Getarian. Erromona. Eskubanda, baranda. Eskudela. Bero kiskalgarria. Ostantza. Erreboiloa Getarian. Erramona. Eskubanda, baranda. Eskudela. Bero kiskalgarria. Txopa. Miriam. Erreboiloa Getarian. Erramona. Galda, beroa. Eskuda. Erramona. Ez goxoa erreboiloa, eh? Bereziki Getarian. Bertara joateko aukera izan ezkero, aprobetxatu. Eta arrantzatu duzu, Erramona zuek, bakarrarekin 10 puntu, Miriam eta Iderrek. Arantzaten duzun? Bai. Azurraken duzun aurreko eguneko komentariotik maionesarekin jateko. Bueno, erreboiloa maionesarekin ez. Hori ba, hori, dale. Sakratua. Baguz ikasten. Beinat, Mikel, beste berba batzuk liburutik. Venga. Zuntzat. Eta hirugarren panela badator, denfora. Itxasontziaren aurreko partea. Txikota? Itxasontziaren aurreko partea. Arasa. Ibon. Itxasontziaren aurreko partea. Branka. Altzari apalduna. Belusa. Itxasontziaren aurreko partea. Branka. Altzari apalduna. Zarpaia. Miriam. Itxasontziaren aurreko partea. Branka. Altzari apalduna. Poitua. Itxasontziaren aurreko partea. Branka. Altzari apalduna. Arasa. Txibiak saltzen ataratako gainsaria Getarian. Belusa. Beinat. Itxasontziaren aurreko partea. Branka. Altzari apalduna. Arasa. Eta denbora bizka bat gehiago behar genuen, azkenean Branka sartu da, Beinat eta Mikel entzat. 10 puntu gehiago markagailuan. Eta markagailuetan, Astigarragan 240 puntu bildu ditugu, Arizkunen 180, Beinat, Mikel. Zena? Horritxe hasi eta bukatu egin behar. Bai, baina bueno. Ze gertatu da, gustora aritu zarete dena? Oso gustora. Aipatzen genuen saio hasi aurretik, sikera baliatu behar genuela. Mini luzeko presentzia hau, aktore hasi berri eta goze handikoak zaretela kamerari esateko. Bai, bai, bueno, hemen gauzela, dozein proiektutarako be bai. Kontratatu. Deitu, jarri kontaktuen gurekin. Hemen gaude. Beinat, Mikel Zederra, etortzi ez lan animatu zineten? Mini luzerako?
Ba, parranda baten. Ikusten duzu ondo, parrandak dira gure gizarteko ondo funtzionatzeko oinarria. Hori beti defendatuko dugu. Pantailaz bezalde, jarraitu Miluzerekin. Eskerrik asko, bizarre, plazer bat izan da. Venga. Bigarren fasera iritsi gara. Zeron jarriko ditugu markagailuak. Zero points. Ez dakit, irakasle bat edo dakot barruen, eta zeroak jarriko nituzke gustora. Asko gustatzen zaidalako zero, esatie. Eta aurpegira gainera. Zero! Bitu? Ba, ez dira sarratzen, bitu. No, barreka da, hau zemen lagun eginda. Ikasle jatorra direlako. Onto. Irakaslearekin pixka beldurtuta gaude igual. Publikoko gure gazteak. Zeba? Pixka bat apalduta esan nahi dut, baina ikasi dut ilazki, hau pixka bat goratzeko eta zer esan behar dagoen. Zesan da, zer? Salesiarrak. Salesiarrak. Salesiarretatik, urnietatik, txalo beroan, publikoari. Bagoitza ditu bere teklak, topatu egin behar dira. Eta hau esan da, definizioetara goaz, zuzenean. Zueke motibatzeko beste gako hitzik edo behar duzue, edo ja motibazioa badakartza. Nahiko motibazioa. Bai, hau duzue. Osondo. Ba, eutxi horri, eta ea definizio mordo bat osatzen ditugun. Ea ba, demora! Eguzki eta ilargiaren eraginez itsasoko urek egiten duten mugimendua. Marea. Bai, mareak gora egiten duenean desagertzen dena. Ondartza. Osondo. Gipuzko eta Bizkai arteko mugan dagoen ondartza. Uf, ondarrukoa. Ez, mutriko ba igual. Ah, zaitateatzen. Aiatu hor. Sa... Bai? Samar... Uf, sagarzazu ez. Ez... Sa... Saturra eran zen, itxasoren gainaldean eratzen den goragune igikorra. Uina. Uina. Ia landare eta animaliarik ez dagoen lurralde areatxua. Pasamortua. Primeran. Eguratxaren nahasmendu handia. Ekaitza. Osondo, palmondo mota batek ematen duen fruitua. La... Palmondo mota batek. Probatu. Zer sartzen da hor? Buah. Bota? Keba, keba. Datila zen, datilak ahoan uzten duen. Zapore gozoa, zarekin. Gozoa, zarek usatu. Zalea, datil zalea? Ez bereziki. Eni nire. Pero kombinazioa raroak egiten dira, gazi gozo... Kuskus eta oliasko apur bategaz, bai. Oliasko gati bat. Baina, bueno, bost, osondo, berroi, tamar, puntu, azti gara gara. Zizi, salbezi harrakia. Egiten hasi girelako. Osondo, zuek arizkun, animatuta? Bai. Bale. Animoa falta denean, badaukazu zuek itzgakorik edo... Ez. Opa, arizkun eta horrekin dagoa, eta? Ba, uparizkun orduan, eazen bat definizio osatzen ditugun. Biok prest, demora. Ospe handia duen pertsona. Ezaguna. Hori da, Euskal Herrian potxoka da arrazarik ezagunena. Zaldia. Ondo, zaldiak dituen lau gurpileko ibilgailua. Autoa. Autoa. Autoaren erregistro zenbakia adierazten duen plaka. Matrikula. Ondo. Oso ongiren eta ohorezko matrikularen arteko kalifikazioa? Bikaina. Bikain. Behar baino, bikaina gehiago hartzean harrapatzen dena. Mozkorra. Hori da, ardoaren destilaziotik ateratzen den edari bizia. Bota, hirua hor. Ardoaren destilaziotik... Edari bizia. A asko. Ez dakit. Bat, kiarra zen ardoa gordetzeko larruzko zakua. Zagia. Zagia. Inauterietan zagi dantza dantzatzen den Nafarroako herria. Goizueta. Hori da. Goizueta bitan banatzen duena. Zubia. Ondo. Miriam, Eider, kaina hartien ondo moldatu dira. Bueno, badakigun Miriam festasali edala, Eider, zeure datua behar dugu. Ni ere bai. Zu ere bai, klaro. Eta definizioetan zoragarri, bera ere bai, biak, 8.80. Zago. Zer? Atxeden hartzeko momentua? Beti. Zuretzat? Beti. Ondo. Karteka? Eibon, bainat guretzat ez. Guretzat ez. Guretzat ez. Eroglifiko guztiak asmatu behar ditugu. Nik ere parte hartzen dut, eh? Bai. Bai. Aritzen naiz pantailari begira. Hemen auzat erantzunak, baina guztatzen zait zuetako baina izela sentitzea. Ezka bat... Oso ondo. Oso ondo, ba, jarraide zagun horrela. Geube zeuen parte gara. Lehenengo eroglifikoa denpera. Sakona izan zen? As. As, baderatzen nintzati? Asperena.
Asperena, oso ondo. Zervantes, gazelera egiten du, az bat eta P erena. Nik ere asmatu dut, eh? Oso ondo. Zindut esan, baina. Azkar, harin, gustatzen zait bainaten aurpegia. Asko nabaritzen zaiolako postik dagoen. Puntu gozea, puntu gozea dauka. Bai, asmatzen duenien eta postik dago. Gustatzen zaio nien zeo zer? Bai, bai, bai. Nabaritzen datzu. Espresiua nahi zai. Oso ondo. Bigarren eroglifikoa, denpora. Pasako? Pasako aldi da zu? Badara entzunan zati. Bizte lazkeno, botea. Azukrea. Azukrea? Oso ondo. Krema. Oso ondo. Oso ondo. Azmatu dutelako eta kremariak endute keabe bai. Eta zu, esaten? Zu. Joleta. Bai, badakizu. Badakizu. Guaizauz. Hori da. Badakizu. Zu ere, bai. Oso ondo. Bikaine. Azukrea. Bale, irugarren eroglifikoa eta ia osatzen dugun haude. Benetakoa da, denpora? Re, lala. Birre. Ez. Erreala. Hori bai, oso. Eta beinatzeka salduko digu, zer ikusi duen, beinat? Hor birre, baina bat alderantziz. Er, alderantziz, re. Erre. Re. Al. Al, la, oida. Oso ondo, benetakoa eta erreala eskuratutako puntu. Lauro egita marra, hain zuzen. Bale, neskak beste erran beste. Pozik egon die, Miren eta Iderbe, bai, zuek asmatu ala. Bai, ez da? Bai. Bai. Ba, posten gara lako. Da, gainera puntuak bilduta gero sokatiran, ba, banatzen die lako. Neskak, lehenengo eroglifikoa, sorte hon, denpora. Eulie izan dabil. Su Mandela. Su Mandela. Ez da Mandela. Nor da, oi. Nor da? Su. Sumangila. Sumangila. A ber, laba derantzunen zati bebai. Igar. Su. Etzen Mandela, Mahatma Gandhi. Mahatma. Su Gandhi, ja. Su Gandhi, ja, eguzki bila. Eta eulia izan zebilena. Zuentako erreferentea Mandela, Gandhi. Zuen bizi estiloa. Bai, Mandela zale. Mandelaren modura, egitu duzu, eh? Ba, nik okeran bebai, eh? Bueno. Gandhi ondo zegoen, baina orain harrapatu diote, ja. Bai, zau. Dena ere zela ona, ez da? Bere hilo bekin ete goten zan, bai. Gana ona bez. Zu Gandhi, ja. Bai. Bigarren eroglifikoa, neskak. Denpora. Gipuzko herrialdean dago. Aduna. Oso ondo. Biduna genituen. Aduna eta beduna. Eta aduna zen, markatuta behar genuena. Miren, azkarri ikusi zuen. Bai. Oso ondo. Bai, irugarren eroglifikoa, denpora. Deskantxurako aproposak dira. Da. Txeak. Txeak, bai? Ze nota? La. Ze berezitasun? De. A ber? Landetxeak. Landetxeak. Bai, landetxeak. Hori bai! La notan de. Lande. Eta bitxe, txeak, landetxeak, oso ondo. Eta arizkun inguruan ere zen landetxe ederrak, eh? Bai. Zuek ezarete joango noski. Bertan badukoa zuelako ia etxea. Orain baditu zuela, beste 60 puntu ere, oso ondo. Oso ondo. Zora garri, esaldi bihurritara orain. Egon eta bainat, berezko duen ilusio horrekin, ez da? Eta adieraz jortasun horrekin. Ea denak ondo antolatu eta bokalez osatzen ditugun. Ados? Bai. Ea ba, lehen da bizikoaren txanda. Itzulera? Ez. Izenak? Izenak. Izenak berak? Izenak berak. Itzulera txarreko? Itzulera txarreko. Bidea esan nahi du. Bidea esan nahi du. Ondo! Momentuz itzulera txarrik ez, eh? Beno oso zuzen. Oso ondo, bikain. Ba, horrela jarri zen dugun bokalekin ere. Bigarrena. Demora. Mendiko txirrindularitza. Munduko txirrindularitza. Munduko txirrindularitza. Proba. Proba. Entzutetsuenetan. Entzutetsuenean. Nean, hori da. Falta zen. Falta. Zaio. Ez. Zion. Zeta aurretik bokala. Falta. Ezin. Ezin. Den. Den. Mendatea. Mendatea. Zondo. Ona gira. Bai, ez da erreza. Ez. Ez da erreza. Azkarra egin behar dalako. Zer da zailena, Ibon Beinat? Azmatzi da azkartasun hori. Azkartasuna nik uste. Azkartasun hori. Bolikin ezko igual. Hori da. Ez da errezta eurentzat, ez da niretzat ere. Segurako meritoa aukago den denok.
Hirugarrena, antolatzera, ea ba. Demora! Ruben. Ruben. Gorospek. Erronka. Ez? Solidari... Igo. Atzeraka, igo. Atzeraka. Zuen. Igo, zuen. Solidarioan. Erronka solidarioan. Erronka solidarioan. Bale. Atzeraka ere osatu gara ikusten, eh? Bai. Pentsa, eh? Zer martxa, zer turbo sartuta gaur. Ja. Ondo. Erlaxatu gabe orain, azkena ere, ea osatzen dugu. Demora. Euskal txirrindularitza. Euskal txirrindularitza. Zalen, Pirinotako. Zalen, Pirinotako. Topalekua. Topa? Topaleku. Leku. Oso ondo. Ja. Guau. Era guztaldia. Guau. Lau. Eun daugei puntu. Eta, arrastoak, izanak berak, itzulera txarreko bidea esan nahi du, munduko txirrindularitza proba entzutetxuenean falta ezin den mendatea, Ruben Gorospek atzeraka igozuen erronka solidarioan, Euskal txirrindularitza zalen, Pirinioetako topaleku, zer da? Turmalet. Turmalet, ikus dezagon. Bai, noski, oh. Bikain. Toma dina, pasando. Txirrindularitza zaleak baizuek? Bai, turra tala ikustez. Eta bertara joan zarete? Ez, inoiz ez. Segula? Sekulako giro egoten da. Nien aizelako bereziki zale, baina girokue bai. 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 Ez, giroa ez. Ez. Turra. Turreko girokoa. giro nena egon inoiz. Ja, ba, hombe, nahi, italiara bai. Joateko, bide claro. Batez, badakizu italiara nordinen joatekoak? Zaleziarrak! Egia da! Eta horra, eh? Batxile lehendizikoa eta ikasbi daia italiara. Jode! No. Ba, Ibon Beñat, atxeden hartu lehen zuet, komodina lortuta, puntu pila lortuta... Miriam Eider... Neskak zerra egiten duten. Txanda, biok prest? Bai, bai. Ea ba, demora. Fikziozko... Ez, izen... Izen... Korearrak... Ez, izen... Izen... Bereko... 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 Telesail... Ez... Fikziozko telesail korearrak... Korearrak... Mundu... Ez... Arrakasta... Arrakasta... Izan du... Izan du... Osoan... Du osoan... Bai... Osondo! Sí, gara. Ea, bigarra. Doraemon, nongu ezan? Gogoan izan, ba, ez, ba? Gogoan izan. Izta guztiak lagun garri hemen. Ea, bigarra nausatzen dugun. Demora. Handi... Handi... Handienak, amabost metro inguru... Amabost metro inguru... Izan ditzake. Osondo! Izan ditzake! Zantegi, bai, bai. Bueno, aurpegi horiek argitzeko, hirugarren eta laugarren esaldiak. Ea ba, demora. Limoiarekin, ez? Tradizionalki... Tradizionalki... Limoiarekin... Limoiarekin... Goxatzen... Goxatzen... Da. Da. Baina... Baina... Alioliak ere balio dezake. Ere balio dezake. Oso, ondo! Nahiago limoia, aliolia? Limoia. Bai, eh? Ni, ni aliolia bitu. Aliolia, zer den. Bai. Nik oporretan ematen dut azalean da guzti. Bai, eh? Uf, joxoa. Ba, badaukazu. Bai, ez da. Egon arte, lan asko egin behar. Animo ba. Eta laugarren atazkena. Ea ba, demora. Tabernatik, mai... Taber... Taber... Netako... Netako... Mai, gaineko... Gaineko... Jakirik... Jakirik... On... O... Oken... O... Oe... O... Atxeta gero, beste bokal bat, o... O... Au... O... Oi... Oi... Oikoena! Oikoena! Bueno, zer gurean zutugu. Oikoena. Eta arrastu osona. Momentu, zirurekin laro gaita mar puntu zuen markagailuan. Oh. Miriam Eider, eta... Izen bereko fikziozko telesail korearrak arrakasta izan du mundu osoan. Handienak 15 metro inguru izan ditzake, tradizionalki limoiarekin goxatzen da, baina alioliak ere balio dezake, zer da? Kalamarrak, kalamarrak. Ikus dezagun? Bai! Oso goxoak, eh? Komo dina? Baita ere, hori ere oso goxoa, eta erabilgarria. Ikus dezagun zenbat txibi ditugun markagailuetan, Ibon eta Beñatek 260, Miriam eta Iderrek 240, mar! Serio jarriko gara, momentua iritsi da, markagailuak iaia berdinduta, sokatira eragoaz. Neskak, zeuekin hasi eta markagailuak iaia berdindutako moinak dituzue badakizue zer egin, prest? Denpora. Zein presidente estatuatuar agertzen da dolar bateko biletetan? Paso. Washington, amaitu ezaera zaharra, zer ikusi ura? Ikasi. Osondo. Ibon Beñat, denpora.
nola du izena Gasteizko emakumezkoen saskibaloi taldeak? Paso. Araski, zein da uzkurdura erritmikoen bidez odola gorputzean zirkulatzea albidetzen duen organoa? Balula. Balula. Iotza, gure atxuakeko zein pertsonaia gorpuzten zuen Angel Alkainek? Marie Cruz. Oso no? Eta bihotza estututa, genuen horretan etorri da Mike Cruz, usalbatzera nola bait. Neskak, denpara, interneteko zein entziklopediak ditu 380.000 artikulu baino gehiago euskaraz. Wikipedia. Oso no? Ibon Beñat, zuen txanda, denpara, zein da kantu bat gara liburuaren idazlea? Bulego. Jon Maia, zenbat silaba ditu zeniezazkiguketen aditzak? Zorti. Oso ondo. Kantu bat gara, Jon Maia bertsolariaren lana eta bilduma, baina silabak ondo kontatuta hori bai. Eten dugu denbora, ordurako egia da, puntu batzuk oparitu dizkiegula arizkundarrei, ea hoiei eusten bidezuen orain, Mirian eta Ider, animo. Neskak, denpora, zenbat garren Euskal Herriko artzain txakur txapelketa jokatu da urtean? 17. 45. Zenbat urte bete ditu aurten, 2022an, Berritxarrak taldearen Paiola diskoak? 15. 13. Nola du izena txirrindularitzako hiru itzuli handiak biltzen dituen zirkuitoak? Komodin. Uzi, oso ondo erabilita komodina. Bai, ze Astigarragako markagailua gora eta gora ari zen, eta hala egin du, momentu honetan 60 puntuko aldea, eta segundoak ere ia hoietxek 57, sokatiraren ariketa burutzeko. Ibon eta Beñat, Berona 65 punto, eta komodina zuen markagailuan dagoela. Mutilak prest, denpora, zein euskal talderena da, Susko Erroberak abestia. Bulego. Oso ondo. Bai. Jarraituko dugu, Mirian Eider, denpora. Zein herrialdetan izendatu dute robot bat enpresako buru? Japon. Txinan. Donostian gaueko 10ak direnean, zein ordu da Berlinen? Gaueko 10ak. Oso ondo. Ibon Beñat, denpora, Iruñeko zein plazatan dago Iruña kafea? Gazteluen parantzan. Oso ondo. 18 segundo aurretik, eta alde nabarmen xamarra, komodina gainera. Ibon eta Beñaten eskuetan, Mirian Eider, eutxi puntuei. Guazen neskak, denpora, Google Mapsek bide laburren aukeratzeko funtzioaz gain, berri bat gehitu du zein? Paso. Ekologikoa, nongoa da Oiana Kortazar mendi lasterkaria? Oiartzun. Elketa, zen forma du National Geographiceko logoak? Mundu forma. Karratua da, ze herrialdetan dago itxasoko parke eoliko handiena? Paso. Ingalaterran, nola du izena Austriako erregeak? Ez dago. Ez dago, oso ondo. Badera, trampa horietako bat, eta trampari sikera ondo heldu diozue. Egia da, ordurako 79 puntuk ies egin digutela. Eta Ibonak eta Beñatek gusto zartu dituzela. 12 segundo, eta komodina, erabiltzeko oraindik ere. Ea ba. Ibon Beñat, denpora, batetik bestera ibiltzen da lurrazpitik ezer ikusi barik, zer da? Komodina. Satorra, zen komodina, erabili dugu. Baina komodina ere ibiltzen da, alde batetik bestera, sikera erabili dugu, segulako aldea. Mirian eta Eider, 8 segundo, aprobetsatu sikera, entrenatzeko, bada ere? Mirian Eider, denpora, zer esan nahi dute home siglek? Paso. Osasunaren mundu erakundea, zein jakiren barietateak dira, ibibigatzea arantzadikoa. Denbora! Azken puntu sortatxo bat ere, Astigarra gara, bidali dugunez, markagailuak onela, xe, ja denbora bukatuta, Ibon eta Beñatek, 60 eta 64 puntu, Mirian eta Iderrez, 116! Baina, neskak, rock and rollak jarraitzen du Miluzen, eta beste txanda bat urrenguen, arizkun, eta rockaz gozatzeko, hau neskak, gero arte! Eta Miluzen, ostabe, Astigarragarren konkista, hirugarren saiakeran, arizkundarrak sokatiran mendean hartu dituzuelako, eta iritsi zarete finalera. Kostata, ez da? Jode. Baina, azkenean, puntu sorta oso doktore bat zakuratuta. Zehazki, 60 eta 64 puntu gaur, hoiek aurrez pilatutako guztiei gehituta, argi, 8.605 euro badara matzazuelako irabazita, eta gaur, zakuan jokoan, 2.600 eta 67 euro! Oso!
¡Ondo! ¡Hau badu egoran! ¡Badoa! ¡Ondo! Zaitut domatuko inoiz, ezta? Zergatik? Hori pentsatzen egon nahi, zaku esaten egon zaren bitartean. Zakua, bitartean. Zakua! Guazen, zakuaren bila. Gaurko eremuak. Aezkoa. Erronkari bar eta Zaraitzu. Pirinioak oso gustoko ditugu, miluzteko taldeak. Horraitik, gaurkoan haingo bailarak bizitatuko ditugu, Ezkaramendira joango, Pirineoetako herriak bizitatuko ditugu. Azken urteetan biztanleria galtzen ari dira, eta bertako herritarrak kezkatuta daude. Ondoren agertuko diren herri bakoitza bere bailaran kokatu beharko dugu. Gaia zegoen gustokoa? Ez oso, nahiago beste bat. Ia zagartatzen den. Lehenengo herria, Izaba, Aezkoan, Erronkari barren, Zaraitzun. Erronkari barren. Esan honuke, Erronkari barren. Garde, bai. Bai. Erronkari barren. Erronkari barren. Urrengo herria. Uli. Ez que, bakizun nunda den zari, ose, ez que ez ditu kontrolatzen. Erronkari barren, baina nik, hauen, baina Izaba agertu nik Zaraitzu edo Aezkoa. Igual Zaraitzu, venga bai. Zaraitzu. Zaraitzu, jarri dugu. Urrengo herria. Burgi. Hau bai, ez? Bai, garde. Bai, bai, bai. Hau, bueno, ez balima da, bai, garde ondo, no. Erronka Aribar. Erronka Aribarren. Guazen urrengo herrira, hain zuzen be, Orbaizetara. Nik hau, Aezkoan. Bestia jartzea. Bai, bera. Bai, mana Aezkoa. Zaude segur, seguru baina, bueno. Aezkoan, jarri dugu Orbaizetan. Garralda, urrengo herria. Zun ujarriko zen hori. Edo Zaraitzu edo Erronkari bar, zuk? Nik Zaraitzu. Zaraitzu. Zaraitzura, bialdu dugu, Garralda. Urrengo da, Otsagabia. Erronkari ez. Erronkari ez. Erronkari ez. Nik justu Erronkari izan, no? Bai, baina ez dago Garde. Erronkari da Nafarroa Garde ingurua. Otsagabi dago barrura jaurrietan duan da. Da Nafarroa eta... Nik Erronkari ez. Nik Erronkari, eski ez dakit. Bai. Ja, eski gara duen igual. Eski Erronkari Garde, oza, Garde balima da Erronkari, ez da Otsagabi ez da. Porque Otsagabi dago jaurrieta, oza, jone jaurrieta daka. Irati bat, zan. Nua, no, Ibai, baino... Nik Zaraitzu. Venga, Zaraitzu jarri. Zaraitzun, jarri dugu Otsagabia. Abaurre gaina, azkena. Aezkoan. Aezkoan tola, iguala esagur. Gutxinez, parekatu dateko. Bai, baina, zu zertan baino, bai. Mana Aezkoa, bai. Venga. Barkatu hango herritarrei. Abaurre gaina. Aezkoan jarri dugu. Ez dugu galdutuko. Ze moduz? Oso galduta. Galduta. Oso galduta. Oso galduta ez. Bai, ez errentzun da. Bueno. Mapan kokatzen eta bilis, arete. Ez dakigu zehazki Erronkari badan guk uste duna. Oida. Balin bada oso gaizki ez baina bestela. Ba ikuste zagun zer gertatu den. Izta barekin hasiko gara. Hau argituta, argituko zaretez egoket, bai? Bai. Zeu bai. Erronkari, jarri dugu, Erronkari barren. Bai? Oso ondo. Zem, eta leku ederra benetan, ikusi ja, keinu ere argitu zaie. Ibon eta bat bintzat. Burgi ere, Erronkari barren, bainatek bai zerren bai. Burbarekin. Hau dago, Garde ondoan, tak, justu astigarrako xaguxar udalekutakoak juten dira urtero, bueno, juten gara, burgira. Erronkarira. Osa, burgin gardera. Eta ondoan dago. Baila. Burgi Erronkari barren? Oso ondo. Ez dakit ze pentsatuko duen zuen amak, bainat, nahi zu nigaz ezkondu? Pentsatuko zu. Pentsatuko. Zuzen. Otsagabia. Zaraitzun jarri dugu.
azalpen asko entzun eta gero, ze azalpen ziren? Burgitik urrun daula, nik hau justo Aragoi aldean dago eta Otsagabi dago, Pirineo azpinta hori da. Egon da gaude, bai, familiak engaina, baino... Justo Nafarroak imuga egiten du gaina, jaurietariak esango nuen duen lamuga. Bai. Ikus dezagon. Baina ez dakit zaitzu azkoa. Oso ondo. Eta Euskal Herriko herri politenetakotzat jotzen da gainera, beraz. Oporraldia ere polita pasako zen duten, eh? Dantza ezagunak, bertakoak bebai. Horba izetara goaz, aeskoan jarri dugu. Bai? Bai, trukakia. Agertuko zaigu. Abaurre gaina, uli eta garralda. Ez, erailtzagadik ez, moazen nuen pentsatzea. Osin niko lautziko nune. Bai, lautziko dugu ze... Txin. Igual, uli nez. Bai, lautziko dugu. Lautziko dugu. Ze bestela gero, igual, faietza dugu gero... Bueno, bestela gero da mutiko bai da. Ola, lautziko dugu. Ola xe. Horre lautziko dugu, batek erabilena izuen besteak ez. Abaurre gaina, aezkoan. Zuzena da? Osondo, urbiltzen ari gara, 2300 eta 87 euro. Uli, garralda, aldatzekotan trukakiarekin, zio zer? Ez genuen jakin gordun, nik uste hobea ez aldatzia. Ez, oida. Horrela, utziko dugula. Euskal Herriko herririk altuen abide batez, abaurre gaina, 1050 metrotara dagoena. Bi kontzeptu, bi pausu, sakurako. Uli, herriarekin jarraituko dugu. Zaraitzun kokatu dugu. Zuzena da? Ez! Erronkarin eta garralda aezkoan! Dira! Geratu gara! Baina spekulak eta guztiak gaur ere, Ibon eta Beñat, ze fin! Ez zekitela, baina bueltan zemat erantzun zuzen eman da. Zortzidia 6 eta 5 euro pilatuta. Eta ezkon gombida ben madere, bai! Bi, o, azalpen horiekin, ba, guztatu zaiz, esako dugu. Ibon Beñat, hau pasudek, eta etxeko guztiak ezkerrik asko.